Lehen esan bezala, itzulpenaren eta interpretazioaren auzia 16. mendeaz geroztik daukagu, gero ikusiko dugu Nafarroan zer gertatzen den, oso mundu aberatsa baita. Itzulpenak egiten ziren hitzez hitz eta ahoz, euskararen historiara dedikatzen garen ontzat tamalez ez ditugu itzulpen horiek. Ematen du, eskriba hauak edo, irakurri testua hartzen zuela, irakurtzen zuela gaztelaniaz, eta ahoz itzultzen edo azaltzen ziela interesdunei edo. Agiri itzuli gutxi iritsi zaizkigu, Eta hor, Madariagak ere esaten digu, este era el problema mayor que se presentaba a la administración desde un punto de vista lingüístico, el de la existencia de monolingües que o bien no entendiesen los mandatos que se dictaban, o bien tuviesen que otorgar declaraciones y no pudiesen hacerlo en castellano. Mientras que tales sujetos tuviesen el conocimiento mínimo del castellano, se daba por supuesto y bueno su grado de capacidad para relacionarse con la administración, imponiéndole la lengua oficial, pero ante los muchos casos de vascongados cerrados, es decir, de completos monolingües, no cabía otro remedio que la traducción. Así veremos casos de intérpretes asalariados, soldatapean, por las administraciones para poder afrontar esta situación. Administrazioak oroar jokatzen zuen horrela muturreko egoeretan. Euskaldun elebakarrak daude, ez dago beste remediorik, zerbait bilatu behar dugu, bitarteko batzuk bilatu behar ditugu, itzultzaileak edo interpreteak behar ditugu, hau jakinarazteko, eta gure interesetara ekartzeko. Orain, auzipetuak edo eskariak edo interesdunak gaztelania apur bat bazekian, hori bazen nahiko aitzakia, administrazioak esateko, hau ondo konpontzen da gaztelaniaz, nahiz eta besteak erdia ez ulertu, eta horrek ere auziak eragiten ditu. Eskriba hauek eurek, lehen esan bezala, tarteka aipatzen dute. Baina ez da normalena aipatzea itzulpena egin dela edo azalpena eman dela, ezta? Explicándolas en lengua vascongada, dándoles a entender en ambas idiomas, castellano y vascuence. Nuestro secretario de entender en lengua vascongada, hice saber, leí y di a entender en lengua vascuence. Hau guztia ahoz egiten zen. Eta ez da normalena jasotzea lehenago esandako kontuagaitik. Jardun arrunta zen, orduan, etzen bereziki detaile edo xetasun garrantzitsua edo esanguratsua. 20. mendearen hasieran, Serapio Mujika aritu zen itxaropen edo esperantza handiz Gipuzkoako artxiboetan euskarazko agiri administratiboak aurkitu nahian. Eta hor, idatzita utzi zigun, 1908an, ya lo dije en otra ocasión, cuando yo comencé a arreglar los archivos municipales de Guipúzcoa por encargo de la Diputación Provincial, era creencia general entre las personas que se ocupaban del pasado de nuestro país, la de que iba a encontrar en aquellos depósitos de papeles muchos documentos escritos en lengua vascongada, y sin embargo no ha sido así. Algunos, muy pocos, he hallado escritos en latín, y todos los demás están en lengua castellana con muy raras excepciones. Oso gutxi daukagu euskaraz. 2001 urtean, Imanol Treviño izeinako ikertzaile batek, administrazio zibileko testu historikoen bilduma bat argitaratu zuen. Biltzen ditu bildumak, 1616-tik 1935 bitarteko testu administratiboak. Hautaketa irizpideak, administrazio zibilikoak, administrazioak ekoitzitakoak, eta 36ko estatutura artekoak. Eta ematen dizkigun datuak dira apur bat harrigarriak. Nik ez dakit Altzoko udalak zenbat agiri ekoitzi aldituen egun batean, baina seguru asko astebetean ekoitziko ditu euskara historiko guztian ditugunak baino gehiago. Esaten digu, izan ere historian zehar, 20. mende hau iritsi arte, euskal administrazioak sortu dituen dokumentuen artean, ez baita proportzioz ez milatik bat, ez da 10.000-tik bat ere euskaraz idatzi. 19. mendera bitartean, 20 testu ditu. Edo 20 testu bilduma. Zer nolako testuak dira? Gutunak, askotan administrazioen arteko gutunak, jakinarazpenak, izan pertsona jakin bati, izan herritarrei oroar, aktak, oso kasu bakanetan, eta ordenantza eta dekretu gutxi batzuk.
Eta 19. mendean ditugun dokumentu administratiboak ere oroar alakoak dira. Administrazio motari eta administrazioaren tamainari begiratzen badiogu, ikusiko dugu batez ere administrazio txikiari lotzen zaion zera bat dela, jardun bat dela. 14 udalek edo erakunde lokalak sustatutako zera da, dokumentuak dira. 4-5, segun eta dokumentu batzuk nola sailkatzen diren, lurralde historikoetako erakundeak sortutako dokumentuak, eta bat edo bi daude estatuek, eta estatuak, Frantziak, sortutakoa. Adibide batzuk ekarriko ditut, ez naiz gehiago luzatuko, asko gustatzen zaizkit, baina gehiago luzatzeko zera daukat, arriskua daukat. Adibide batzuk, gutunak, mugaz bi aldeetakoak. 3 adibide ekarri ditut. Ros Etxart, Irun Hondarribia eta Sara eta Bastan. Ros Etxart, Gabriel Etxart daukagu, biak dira agintariak eta jauntxoak, zein bere lurraldeetan, Gabriel Etxart Zuberoan, eta Miguel Ros Erronkari Ibarrean. Eta 1616 eta 17 artean, 17 gutun trukatu zituzten. Interesa administratibo hutsa. Mugen inguruetako gora bederak dira. Horra aipatzen dituztena. Muga lerroa non dagoen, nondik igaro daitekeen eta nondik ez, bidesaririk ordaindu behar den edo ez, lapurretarazoak dauden edo ez, eta hor, esaten gutunetako batean informazio interesgarria ematen zaigu, polita ematen zaigu. Jauna, zeren zuk espaituzu frantses lenguaierik endelegatzen, zuk frantsesik ez duzunez ulertzen, eta nik espaitakit eskribatzen espainolez, haren kausaz euskaraz eskribaturen dut gutun hau, esperantzaz, plazer harturen duzula gure lenguaie naturalaz. Bakoitzak bazekien idazten, Etxartek frantsesez idazten bazekien, baina ez espainolez, Rosek espainolez idazten bazekien, baina ez frantsesez, eta topatzen dute erdibide bat, partekatzen duten hizkuntza euskara erabili egiten dute. Eta gure zorionekorako, edo zorionerako, gorde indira 17 gutun horiek. Muga aldean, euskarazko jardun nabarmena egon da. Badaude, ez dakigu oso ondo zergaitik, baina badaude eremu batzuk eta eskualde batzuk, non administrazioak gehiago ekoitzi duen euskaraz. Hona ez dut ekarri, baina beran, adibidez, 18-19 mendeetan euskaraz, beste eskualde batzuekin erkatuta behintzat, nahikotxo ekoizten da euskaraz. Iruña eta Hondarribi artean, 1680, harreman gatazkatsuak zituzten, ez ziren ondo konpontzen. Eta halako zera batean, bi txalupa lapurtu zituzten Hondarribi aldean. Eta orduan hasten dira administrazioak argitu nahian, urruñarrak izan diren, eta Hondarribiarrek argitu nahi dute, urruñarrek ez dute ezer edo gehiegi jakin nahi, eta hor datu interesantea ematen dute ere. Zuen eta gure hizkuntza euskaraz agitz diferentea baita, pena dugu txit ezin esplikatuz zuen letra. Hala desiratzen ginduke zuek guri espainolez eskribatzea eta guk zuei frantsesez edo euskaraz. Hori idazten diete, Hondarribikoek urruñakoei. Berriki aztertu ditu gutun hauek Urtzirregerok, beste ikertzaile batek, eta zinez gaitz egiten zaio, euskara aldetik ez ulertzea batzuek bestea, mugakide dira. Gehiago, berak pentsatzen du, edo grafia kontua izan daitekela, edo besterik gabe, jakin neurruñarrak espainolez ez zirela hain ondo moldatuko, gehiago asisatzeko edo kinatzeko estrategia bat izatea. Urruñarrek ez zieten kasurik egin eta jarraitu zuten euskaraz idazten. Bastan eta Sara eta Xareta eskualde horretan etengabeak dira gutunak eta euskaraz. 1679-1686 bereziki faserien mugan zeuden larren ustiaketari dagokionez. Bereizteko zer dagokion hori, zenbat denboraz erabil daitekeen, tabar. Ugari dira. Hor duzu, euskarazko dokumentu polit bat, 18. mendekoa, Eibarko udalagindu bat. Oso letra txukunean, garbira pasatuta. Gaztelaniazkoaren itzulpena da, euskarara.
Badira, ordenantza municipalak euskara elekzioetarako esaten du. Hauteskundei begira, gero aprobetxatu zuten eta beste hainbat gauza sartu zituzten. Pedro Cano Mucientes, Gipuzkoako korregidoreak egiten ditu. Ze interes du hor administrazioak? Administrazioak nahi du eibartarrek jakitea ze baldintza bete behar dituzten udal karguak udal karguetan sartzeko. Ze zigor ezarriko zaion tabakoarekin kontrabandoan ari den jendeari. Arrateko baselizan gau esartzeak zer nolako ondorioak ekarriko dituen. Eskontzeko zer nolako baldintzak bete behar diren. Beraz, administrazioak ekoizten du bere dokumentua gaztelaniaz, baina gero euskarara itzuli behar du, jendeak ulertu dezan. Dokumentu hauetan inork interesa badu edo besteetan, gero amaieran jarriko duen bere e-maila idatzita, egidaliko ezkizu. Beste txo bat, Azpeitiko udalagindu bat, 18. mende, amaierakoa, hau ere oso letra politea. Gobernu onerako autua. Azpeitian, ordenari eta elkarbizitzari buruz. Eta hor, hasieran, euskarazko pasartea baino lehen esaten zaigu, para que estas providencias lleguen a noticia del público y nadie alegue ignorancia. Horretarako egiten ditugu euskeraz. Ez tredin egon Azpeiti inor esaten duena, neka hauen nekien, ze gaztelaniaz daude eta nik ez dakit. Beti dago zera funtzional bat. Euskararen historian bestela ere etengabe ikusten duguna. 10 testutik 9 testu erlijiosoak dira, zergaitik, abadeak oso euskaltzaleak eta zirelako, funtzean ez zutelako beste biderik erlijioa jendartean zabaltzeko. Eta, udalagindu honek jasotzen ditu elizkizunek bitarteko debekuak, zer egin daiteken eta zer ez. Kasu berezienetako bat, Aetzeko udalaktak, Aetze, Lapurdin, 1782-tik 98 bitartean, Jan Etxepare izeneko idazkari bat dagoan, eta ez dakigu zergaitik, baina aktak euskaraz jasotzen ditu. Eta ez dago bestelako kasurik. Ze aktak berez, dokumentu ofiziala dira, gero erregistratuta geratzen direnak, beste administrazio goragoko batzuen aurrean aurkeztu behar direnak, honek euskaraz jasotzen ditu. Herrietako juratak deitzen dituenak, hautatzeko prozesuetako aktak dira, guztira 30 bat, frantsesezko testu batzuekin ere, edo akta batzuekin ere, tartekatuta. Eta ez du azalpenik ematen, zergatik jasotzen dituen horrela. Halere, ez dezala eman administrazioak oso euskaltzale eta izan direnik, ezagutzen ditugu, Olmari Torrealdairen 2 liburu horietan eta hor jasotzen diren testigantza etengabeak. Alde batetik baditugu Eibar, Azpeiti, baditugu halako udalak gauzak euskaraz ere aditzera ematen, baina Elgoibarren, y que no les permita hablar en vascuence, sino Beasainen, y que no les permita hablar en vascuence, sino en castellano, kontratatu behar duten maizuari. Edo Elgoibarren, que no permita a los niños hablen dentro ni fuera de la escuela en otro idioma que el castellano. Mugaz bestaldean, Baionan 18. mendearen amaieran, ardura bakarra da administrazioena frantsesa ahal bezain beste edatzea. Administrazio handira ingo dugu salto. Administrazio handia dago herritarren gandik urrunago. Orduan hemen euskarazko ekoizpena erabat murrizten da, oso gauza gutxi ditugu. Eremu supralokala, batzarrak, biltzarrak, gorteak, estatuak, ematen du, honetan ere, ahozkoan, erabiltzen zirela, bai euskara, bai gaztelania edo frantsesa. Ahozkoan. Idatziz, gaztelania eta frantsesa euskara da, erabat anekdotikoa. 10.000-tik bat aipatzen zuen Trebiñok, kasu honetan 1.000-tik bat bada asko izango da. Gutxinez ezagutzen dugun, berro da kutxeren batean egongo dira, ez dakit, altxor batzuk. Arestian aipatutako zenbait joera, argiago ikusten dira administrazio handiari begiratzen diogunean. Oligarkizazio hori, gaztelania eta frantsesa sustatzea eta derrigortzea, euskara zuzenean baztertzea eta jasartzea, eta 18. mendeaz geroztik honek abiadura izugarria hartzen.
Araba, batzar nagusietan, batzarkide izateko, baldintzak, que no vengan procuradores a la Junta, que no sepan romance. Ya ez da que no sepan leer y escribir, ya zehaztu egiten digute hizkuntza. Erromantzez ekin behar da, gaztelaniaz ekin behar da. Vale? Zergatik, alako batean, el procurador que vino por la hermandad de Artziniega no sabía romance ni entendía lo que los dichos señores resolvían y decretaran. Alegia, Euskaldun elebakar bat dioten zen, eta etzen enteratzen zeri buruz ari zirenan hizketan, zer buskatu behar zuten, bai? Eta, baldin eta prokuradore bat bidaltzen bazen erromantzerik etzekienan, otros 5.000 maravedís, izuna. Y demás de dicha pena sean echados de la Junta los procuradores que vinieren y no supieron romance. Behin eta berriz esaten zaigu, bai? Horretaz gain, lehen aipatutakoa. Hori da baldintzetako bat, eta beste baldintzeta bat da, tener vecindad personal con la casa abierta dentro de la hermandad, aunque sea hijo de familia, y arraigo de 40.000 maravedís en la provincia. Dirua. Ona ezin daia edonor sartu. Ari dira, administraziorako bidea isten, nabarmen isten. Gipuzkoan. Los procuradores deben ser arraigados, abonados, hábiles, suficientes, de buena fama y conciencia, mayores de 25 años, de los más honrados del concejo, que supiesen castellano y leer y escribir. Hemen ere, zehaztu egiten zaigu. Eta azpian ere, esaten zaigu, que los procuradores de cada villa, lugar o alcaldía de esta provincia, enviar a las juntas generales y particulares, sean de los vecinos más arraigados, abonados y suficientes, que en la tal villa, lugar o alcaldía hubiere, so pena de cada 5.000 maravedís para gastos de la provincia, y a más de ello incurran en la pena de rebeldía. Alegia, ez dadila, etorri, ez dezatela bidali edonor. Oso perfil zehatzeko jendea. Lapurdin, beste dinamika batzuk ikusten ditugu tarte batez behintzat. Lapurtarek 2003an egindako azterketa batean erakutsi zuen Lapurdiko biltzarrak ahozkoan euskaraz funtzionatzen zuela. Zerk laguntzen zion egoera horri? Besteak beste, erregeek edo goraboko administrazioko ordezkariek ez zutela horretan parte hartzen oro har. Alegia, biltzen ziren lapurtarrak eurak normalean. Baina, aktak eta ebazpenak eta zerak, frantsesez horiek bai. Noiz sortzen da gatazka? Halako batean, autoritate erdaldun bati, okurritzen zaionean joatea, eta behartzen dituenean, frantsesez egitera, ez duelako ulertzen euskararik. Edo, ustaritzen badago auzibide polit bat alde batetik, baina gogorra beste alde batetik, jendea asarratu egiten da, epaiketak frantses hutsez egiten direlako. Eta horrek zer daka, epaituek ez ulertzea ezer. Jartzen dute errekurtso bat eta lortzen dute ustaritzen epaiketak euskaraz egitea. Antzeko, handik mende batera, auzitegia ustaritzetik, hiriburu historikotik, Baionara aldatu nahi denean. Lapurtarrek badakite Baionan euskara oso gutxi egiten dela, erabat frantsestua dagoela garai hartan eta beldur dira, esaten dute Baionara eramaten boduzu auzitegia, frantsesez funtzionatu beharko dugu, eta guk ez dakigu, ez dugu trebetasunik, eta horrek ez digu ematen bermerik. Nafarroa berean, politika lasoagoa da. Nafarroa bereak izan ditu dinamika berankorrago batzuk, 17. mendera arte. Hori da, 17. mendearen hasierara arte etzelako integratu Frantziako koroa. Eta hor, ematen dituzte, justizia administrazioan eta aritzeko eta notario izateko baldintza batzuk, bide batez, ikusiko duzue, hau ez dela frantsesa, hau gaskoia da. Eta esaten digu edo berme bat eman behar dela tokiko hizkuntzari lekua egiteko. Alegia, euskarari lekua egin behar zaio. Euskara ere, euskaraz funtzionatzea ahalbidetu eta baimendu egin behar da. Nafarroa berean. Hau da, 1654. Frantziako iraultzak izugarrizko etena dakar, honetan guztian. Iraultzarekin batera eta zenbat eta aurrerago nabarmenago ikusi egiten da frantsesa hedatzeko eta Frantzia osoa homogeneizatzeko indar bat, bultzada handi bat.
iraultzaren atxarreak eta baloreak zabaldu nahi dira hasiera batean, eta estatu frantsesak itzuli egiten ditu baita euskarara ere. Balore horiek eta atxarre horiek jasotzen dituzten zenbait dokumentu Ipar Euskal Herrian edatzeko ideia horiek. Are gehiago batzuek proposamena egiten dute departamentuetan, Frantziako departamentuetan itzulpen bulegoak sortzeko tokiko hizkuntzetara dena delako agindua edo dena delako tratatua itzuli eta han edatzeko. Baina halakoek ez dute arrakastarik eta 1780ko hamarkadatik gora izugarrizko oldarraldia ikusten da. Eta printzipioa horrazpian dagoena da guztien hizkuntzak izan behar du frantsesak. Horrek berdinduko ditu Frantzia guztiko biztanleak. Garai honetan, ikerketaren arabera zenbakiak aldatu egiten dira, baina frantses hiztunak 25% inguru ziren Frantzia osoan. Berdin, agindu gehiago norabide berean, alegia akta guztiak, izan pribatuak, izan publikoak, dokumentu administratibo guztiak, frantsesez idatzi eta frantsesez jaso behar dira. Hor dagoen agindua, Paristik datorrena da, Frantziako administrazioak frantsesez funtzionatu behar du. Eta plano guztietan, administrazio zibila, judiziala, eklesiastikoa, hezkuntzari dagokiona. Ego Euskal Herrian, liburugintzarako laguntza, edo ez, esan dugu, eta ezagutzen ditugu, euskal testu zaharrak, eta ematen du garai edo leku batzuetan, baimen edo permisibilitate handiago egon zela beste batzuetan baino. Baina euskarazko lanak ez argitaratzeko ebazpenak, baimenen ukoak, etengabeak dira 17. mendetik aurrera, ikusi egiten ditugu. Martin Jainez de Arrieta delako batek eta Miguel de Ipintza delako batek, gipuzkoarrak biak, operazpanako urolakoak, katixima bana itzultzen dute euskarara, horretarako behar izan ikusten delako Gipuzkoan. Ezagutzen dugun lehenengo katixima euskaraz Gipuzkoan 1713koa da, orditziar batek itzulitakoa. Mende bat lehenago bik prestatu zuten itzulpena, bidaltzen dute baimenak, lehenengo baimenak lortzen dituzte, batez ere Elizaren esparruan, osatzen dute agintariak, interesa du, lagunduko digu fedea zabaltzen, estoaz Elizaren printzipioen aurka, baina gero instituzioek bukatu egiten diote argitaratzeko dirua. Dominik Bidegarai izeneko autore batek euskarazko hiztegi bat sortzen du mendearen amaieran, eta horri ere bukatu egiten zaio. 18. mendearen hasieran, autore ezagunago batek, Joanes Etxeberri Zarakoak, prestatu egiten du hiztegi bat, prestatu egiten ditu euskararen apologia bat, Lapurdiko biltzarrera jotzen du baimen eta laguntza eske hori argitaratzeko, hamarkada bat edo behar dute erantzuteko, estrategia den tartean aspertzeko, eta ukatu egiten diote. Garai honetan oso liburu gutxi baimentzen dira, Manuel Arramendik Gipuzkoarrak, Andoaindarrak lortzen du argitaratzeko baimen bat, ez dakigu oso ondo zergaitik, ematen du alanko efusibitate batez gainera, pagatzen diote euskarazko gramatika baten argitalpena, hiztegi baten argitalpena, eta gero mendearen erdialde horretan, Arandako konde delakoak, presidente del Consejo de Castilla, ematen du alako agindu bat, para que sin especial noticia suya no se den licencias por este consejo para imprimir libros en otra lengua que la castellana. Archivándose la obra original de la vida de San Francisco de San Ignacio, escrita en vascuence, Agustín Cardaberatzen lan bat da, y se haga saber esta providencia a los impresores. Debekatu egiten da, euskarazko liburuak argitaratzea. Juan Antonio Mogelek lortzen du erlijio liburu bat argitaratzea handik 30 bat urtera, 25 bat urtera, eta berak hitzaurrean ere bere harridura azaltzen du, lortu egin duelako argitaratzea. Administrazio handiari lotutako bi adibide jarriko ditut, amaitzeko, alde batetik Nafarroako Izozmendia. Hau da, azken urteotan, edo azken hamarkadan, euskaren historiaren barruan egon den sorpresa polit edo handi bat. Datu asko erauzi direlako. Autorea Peio Monteano da, Nafarroako artxiboko zuzendaria,
Eta Elizabeth Navarro delako lan honetan, aztertu zuen Nafarroako egoera linguistikoa 16. mendean, zer nolakoa izan ziteke. Bai, besteak beste, aztertu zituen auzi judizialak, funtzionarioen profilak, izugarrizko lana egina du, lan horretan erasnietan jasotzen da, lan fina eta zehatza da, metodologikoki oso zaindua, aurre ikusten zituelako eztabaidak, hau eta beste, nik dakidala ez da sortu, halakorik. Hain da sendoa ematen dituen datuak argudiatzeko moduak eta ez da eztabaidarik sortu. Eta besteak beste, bueno, hor, badago mapa bat, hemen goian jartzen du solo hablan euskera, berde ilunez dagoenean 180, tarteko berde horretan 170, eta bestean 145. Esaten diguna da funtsean, Nafarren 180 inguru euskaldunak zirela 16. mendean. Eta gutxienez, 150 edo 150 inguru zirela euskaldun elebakarrak. Administraziora bagoaz, Amadís de Medrano delako notario baten aritik tiraka atera zituen oso ondorio esanguratsuak. Jatorria Errioxan zuen eta euskaraz ikasi zuen. Nafarroan funtzionario edo kargu hauetara, notaritza karguetara sartzeko baldintza batzuk bete behar ziren, besteak beste Nafarra izatea, eta hauetzen, eta beste bat ematen du euskaraz jakin behar zela. Bien, ukatu egin zioten, bere lanposturako sarbidea, eta bere parte sartu zuten erdaldun bat. Eta berak zer egin zuen, errekurritu egin zuen. Eta zuen, bale, niri ukatu egin didate lanpostua Errioxakoa naizelako, honi ukatu behar diote erdalduna delako. Eta hor sortzen da, auzibide luze bat, hainbat lekuko, hainbat notario agertzen dira auzibidean, eta denek berresten dute baietz, Nafar administrazioan jarduteko, garai honetan, euskaraz jakinen behar zela. Berretxe egiten dute euskarazko eskakizun hori. Eta baten batek ematen ditu baina zehetasunak. Eta ez da nahikoa oinarrizko nozio batzuk izatearekin. Ezagutu behar da euskara eta euskararen aldaerak. Alegia, Nafarroa sari dira, Nafarroa oso lurralde zabala da, ez da berdin hitz egiten gaur egun Nafarroa berea, aparte ikusten dugun horretan, erronkarin eta sakanan, eta aldaera horiek guztiak ondo ezagutu behar dira. Administrazioak debekatuta zuen interpreteak erabiltzea. Beldur zen, nik ekarriko dut nire lagun hau interpretazioa egiten, edo egin dezan, eta behar bat manipulatzen du diskurtsoa, ez ditu gauzak ondo azaltzen, edo akatsak egiten ditu. Eta administrazioak debekatu egiten ditu horretako interprete eta itzultzaileak. Lekukoei galderak egiten dizkiete, epaileek eta eskribau itzultzaile, jende ofiziala, teorian fidatzeko jendeak. Eta euskeraz zekien jendeak. Salbuespen gutxi batzuk daude, noiz agertzen dira tokiko aldaera ulertzen estenean, erronkarin, dago kasuin bat, eremu erromantzatuan, politika lasoagoa da, erromantzaia nagusi delako, edo gaztelak bere agintariak tarteko sartzen dituenean. Baina joera orokorra Nafarroan bestea da. Administrazio elebiduna dugu. Eta Monteanok aztertu ditu 1580 arteko funtzionarioen profilak, ia 100 funtzionarioen profilak aztertu ditu, jatorria, jarduna, Ikusi du, 180 janeri direla itzulpen lanak egiten, eta beste 115 bat bidaltzen dutela interprete edo bitartekari lanak egiten eremu elebidunetara edo erdaldunetara. Alegia, funtzionarioen 185 inguru euskaldun dira garai hartan Nafarroan. Non ikasten dute? Etxean, etxeko euskaldunak direnak, kalean, Amadís de Medrano delako Errioxarronek Iruñako kaleetan ikasi omen zuen gaztetan euskara, edo eskribau ikasketak egin hala. Alegia, administrazioak badirudi ikusten zuela, bermatu beharra eta bermatu egiten zuela euskarazko ikasketa zera. Eta beste adibidetxo bat, oraintxu argitaratu den liburu bat, Borja Ginagaldek eta Koldo Ulibarrik argitaratu dute euskara nobleziaren hizkuntza. Hau da, apur bat goikarguen arteko eta nobleen arteko harremana ikusteko.
Egon zen, Portuko lehenengo markesa, Joaquin Ignacio Barrenetxea izeneko gizon bat, bilbotar bat, merkataritzan eta diplomazian eta aritu zena. Eta 2019an Eusko Jaurlaritzak erosi zituen 23 liburukiko agiri bilduma bat. Eta zer da kontua? Kontua da, bilduma horretako liburuki batean, 19ean, oker ez banago, ageri direla euskarazko gutunak. Korrespondentzia diplomatikoa da, honetara ere ez gaude oso ohituta. Bienako enbasadatik bidalitako gutunak agiri dira. Guztira, bildumak 12.000 folio ditu eta euskaraz 19 gutun. Ohituta gaude proportzio hauetara. 1728 eta 29 artekoak. Nork bidaliak. Jose Viana Egiluz izeneko pertsona batek, Jokano, Araban, Urduña alboan, jaiotakoak eta bizimodua Urduñan hasi eta ibili zuena, diplomatikoa lanbidez eta garai hartan Bienako enbasadan ari zen negozio arduradun. Gutunek badute euren interesa, hainbat ikuspegitatik, baina gutunak dira oso bereziak. Nik ez dut ikusi halako kasurik ez euskaraz, ez ezagutzen ditudan beste hizkuntzetan. Hizkuntza zifratua erabili nahi du Egiluzek. Ez zaio interesatzen enbasadan dagoen jendeak edo bestelako jendeak ulertzea berak idazten duena. Orduan, berak nuestro latín eta un capítulo cifrado eta lakoak aipatzen ditu euskaraz ari da, hori da nuestro latín. Eta saiatzen bazarete, irakurtzen, hor azpian dagoena ikusiko duzue, ingelesez code switching edo kode aldaketa, hizkuntza aldaketa etengabea dagoela. Halakoak normalean izaten dira, edo hitz bat txertatu, edo muletilla bat txertatu, edo esaldi bat hizkuntza batean eta hurrengoa bestean, baina hemen ikusiko duzu esaldi barruan ere egiten duela. Se juntaron konferentziako ministru honek berikuan, Príncipe Eugenioren etxean, nun egon ziren denpora gehiago, zerbeste okasioetan. Eta se discurre comúnmente fuese examinatzeko eta ezagutu los despachos de Fonseca, zeintzuk según las apariencias eta los oraindik he podido, hori da, lo que oraindik he podido indirectamente penetratu, dirudi consistan bakarrik en reflexiones del mismo Fonseca, bere observazioen gainean, eta horrela dira gutun guztiak. Erabiltzen du kode bat, albidetu, kode partekatu bat, Portuko markesarekin, albidetu iten diena, biek ondo ulertzea, zertaz ari diren, eta inguruan daudenak ez ulertzea euskara hor, traba bat da. Ez da lehenengo adibidea, hau da, azken adibidea, eta honekin utziko dute zera, aurkezpena, aurrekari arkaiko bat dago, Nafarroan daukagu, 15. mendearen hasieran, Matxin de Salva, Nafarroako erreinuko diruzaina da, goi kargua, eta Martin de Salmartin, erregeren idazkaria. Eta 1416an gutun truke bat egiten dute, Nafar erromantzea, oraindik bizirik zegoen, eta euskara erabiliaz. Matxin, señor, suplico vos que me enviedes por escrito cuanta es la gracia que los de San Joan han de la imposición, eta jaunak tizula egunon. Jaunak eman dezazula, diezazula egunon. Señor maestre Martín, akomendo vos a Miguel Papón, bla, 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 eta espian, eta jauna tizula afarion, ez naiz bildur, esten aia, eta ala, eta jakizu, done joane garazikoek dute grazia errege baitarik, urtean 60 eta 12 florin, baitator 6 florin. Kuriosoa da, kasu honetan, lan kontu ez hitz egiten dute euskeraz, eta aisialdiaz Nafar erromantzez. Horren interpretazioa da, hori kodetu egin nahi dutela, ez dute nahi edonork ulertzea. Eta hor utziko dut, gehiagi usatzeko.